Ongi etorri ikusentzulok, hementxe Idiazabalen gare, gaurkoan emakumezkoen hori finala ikusteko, Añorga eta Eibar izango ditugu aurrez aurre, eta gurekin gonbidatu berezi bat, Barcelonan, Realan Atletiken jokatutakoa, Espainiako selekzioekin baita ere. Kaixo, eta ongi etorri. Eskerrik asko, kaixo ongi etorri. Gurekin hemen Ane Bergara, eta partida ikusteko prest, esan bezala, Añorga eta Eibar izango ditugu elkarren aurka, eta irabazten duena Liga Baskara, igoko da. Eta baditugu, Krespanago 11koak, Añorgaren partetik hemen ikusten ditugu, Naro Atezaina, Garazi, Ane, Mugu, Erika, Mai Kapitaina, Lide, Nora Unanue, Arru, Itxa eta Rezola. Eta Eibarren partetik, Garazi, Atezaina, Kora, Oiane, Irune, Nagore, Nora, Naroa, Leire, Irati, Ainara eta Ane. Hori esek 11koak, eta oraintxe ikusten ari garena, ez dakit, isiltasun minutua edo zerote den. Covidaren pandemia dela eta minutu bateko isilunea egiten da partidu guztietan edo finaletako partidu guztietan eta hortara goaz. Bueno, isilune minutua beraz. Covidak utzi dituen heriotzen harira. Eta segituan hasiko da partida, eta gurekin esan dugu, esperientzia handiko jokalari bat dugula, jokalarioia, zer nolako partida espero dezakegu gaurkoan, Ane? Partida oso lehiatua egia esan, talde potenteak dira biak, eta partida interesgarria, nork irabazten duen. Gure minutua errespetatuko dugu, antxa maitu da. Eta segituan jarriko da abian partida. Zaletu gerentzungo dituzue, noski. Jendea badago armaietan pixkanak ikusten ari gara, gero eta jende gehiago. Eta hemen ere ez da gutxiago. Añorga jarriko du baloia jokoan, lehenengo zatia hastear. Ea paiak baimen ematen duen. Eta oraintxe finala jokoan, Añorgak jokatuko du lehen baloia. Baloia mugitzen orain luze jokatu, Eibarrek hartuko du baloia, atzean jokatu du, pareta zaiatera, alboko sake izango da, Añorgarentzat. Hortxe alboko sake atera eta motzean, Añorgak ezkerre galera ereki du, beratu zaio baloi hori, Eibarrek berreskuratu. Ondo berreskuratu du baloi orain, Donostiako taldeak. Atezainarekin jokatu. Eta zuk esperientzia baduzu hitzordu garrantzitsuetan, zer nolako sentsazioak izan ditzakete gaur hementxe jokatzen ari diren jokalariak? Egia esan lehenengo minutuetan normalean nahiko urduri egoten dira jokalariak, edo egoten gea jokalariak, eta partiduak aurrera jonala lasaitasuna, eta bakoitzaz bere postu hartuko du zelaian, eta ikusiko dugu partidu oso polita bat. Espero dugu, ala izatea, partidu polita, finalak askotan ez dira erakargarrienak izaten, baina espero dugu partida polita bat ikustea. Orain Añorga baloia jokatzen, Eibar presionatzen goran orain luze jokatu du, baloia joan zaio, eta alboko sakea izango da, Añorgarentzako eman du alboko sakea. Eibarren aldeko azela zirudien, baina epaileak Añorgari eman dio baloi hori, eta hortxe orain Eibarre berreskuratu, luze jokatu, hortxe aukera izan dezake, Atezainarekin jokatu du, honek luze, kanpora botatu. Esan dugu hasierako minutuak tentsiokoak izaten direla. Oraindik jokoa argitzeke.
Eta orain Eibar baloiarekin. Hortxe orain baloia lapurtu du, ez dira ondo ulertu. Eta aukera ezkerregaletik hortxe Añorga erasoan orain. Eitxaron egin nahi izan du. Orain ondo zabaldu du erdiruntz. Baloia atera Eibarko defentsak. Orain Añorgak aukera eskuine galean. Hortxe aukera izan liteke, baloia galdegin dio. Eibarrek baloia, baina Añorga berreskuratu du Donostiako taldeak. Eta hortxe baloi ona jarri dio, agian Luzegi. Bai, Luzegi joan zaio, alboko osake izango da. Dute, nahiko lehiatua dago, oraindik ez dago aukera garbirik, beraz itxoin beharko dugu ea talde bat animatzen den. Hori da, ea taldere mate bere jokoa egiteko nahikoa demora hartzen duen, lasaitasun pixka bat, lehenengo minutua pixka eroak izaten dira, eta orain Añorga, egia da Añorgak posesio gehiago izaten ari dela, baloiaren jabetza gehiago, minutu hauetan. Orain atezainak jokalariak animatzen. Denboraldi zaila izan da guztientzat, pandemia dela eta bueno, finala jokatzen egotea garaipen mozela konsideratu dezake, dagoeneko. Eta bueno, irabazten duena, premio extra bat izango du. Hortxe, falta adirazi du epaiak eta baloi hori. Añorgak agian baloia gehiago du, baina esan bezala, oraindik ere, joko garbi bat ez da ikusten, ez da talde batean ere. Orain, luze jokatu du, ez dago inor hor, Añorgak arazorik gabe, kontuz hor, presioa ona da, Eibarren aurrelariarena, eta falta izango da, bai, falta dira. Eta, bueno, esan genezake datorren urtean emakumezkoen lehen maila profesionala izango dena, era, bueno, dirudienez behintzat bide horretan doa. Eta, bueno, ikusi besterik ez lehen mailan ere, 5 euskal talde izango ditugula, baliz eta Eibarren mailari eusten badio, alabesiko baita urten, eta, bueno, sekulako erakustaldia ematen ari dira euskal taldeak. Bai, egia esan euskal taldeak izugarrizko lan egiten nahi dira, eta datorren urtean disfrutatuko dugu, zortea dugun 5 talde lehenengo mailan egotea, gainera liga profesionalizatua edo profesional izango da, eta horrekin indarra emango dio, eta azken urte hauetan gorakada ikaragarria izaten ari da emakumezko futbola, eta disfrutatu behar dugu, eta jarraitu lanian gauza gehiago lortzeko. Hori da, pixkanaka pixkanaka. 6 puntuko aldea du, jeitsiera postuekiko eta 3 partidu geratzen dira. Eta hortxe orain Añorgaren presioa, Eibarrek atezainarekin jokatu du. Honek ala nola bota du, baina ez behartzuen tokira. Eta alboko sake izango da Eibarrentzat. Orain presioa Eibarren aurrelarierena, baina kanpora bota du baloia Añorgako defentsak. Ez dakitan ez du finalerdiak ikusteko aukerarik izan duzun, eta zein iristen den nola hobeto final honetara? Añorgan jokatu zuten finalerdia ikusi nuen, bai Lagunonak eta Añorgaren artean, itzulerako partidua, eta egia esan oso partidu interesgarria izan zen, bukaera arte etzen erabaki eliminatoria, eta bueno, Añorgak partidu oso polita egin zuen, emaitzari buelta emanez bai joaneko partiduan eta bai bueltarakoan,
Eta bueno, taldea fuerte dago, eta nik uste finaleko ilusioa ez dio inork kenduko. Eta bueno, hemen lehiatzera etorri dira eta posible baute noski irabazi. Hori noski bitalde bilatuko dute, titulua. Eta okerezpanago Añorrak 4-3 galdu zuen joanekoa, eta ondoren irabazi 2-1 esango nuke. Bai. Eta horrela lortu zuen finalerako txartela. Eibarrek aldiz, itzuliko partida bintzat, 5-0, nahiko erraz. Turinen aurka. Eta mentxe bi finalistak. Idiazabalgo berdegunean, Añorga baloi gehiago du lehenengo zatian aukera orain ezkerre galetik. Ea erdiratzeko auto egiten duen, orain Eibarko defentsak ondo sartu duan hor eta atezainak arazorik gabe. Aukera garbirik ez du ikusi oraindik. Ea orain alboko sake izango da Eibarrentzat. Hortxe motzean jokatu bakar izen. Berriro ere zazpi zenbakiarekin honek atzera. Ea zer egiten duen, luze jokatuko du. Baina atezainarentzako izango da baloi hori, arazorik gabe. Huts eta huts, oraindik aukera garbirik gabe, gaurko partidan. Eta noski finala izan da, bestu nahiko dute, markagailua bi taldeek, orain luze bota du, baina inorentzako baloi hori, Eibarko atzelarian ez izango da, arazorik gabe. Hortxe luze jokatuko du, buruz ondo Añorrako defentsak. Hortxe erdira jokatu, baloia lapurtu orain Eibarrek, baina berreskuratu du. Orain hortxe borrokan, baina baloi hori ez dago garbi, norena izango den, orain kontuz, aukera, baina ondo kanpora bota du. Atzean zuen eta ez ikusi. Eta alboko saka izango da Eibarrentzat. Ea erdiratzeko aukera duen, hortxe erdiratu, ez dago inor hor, Añorrako defentsak arazo handirik gabe, baina orain berreskuratu du baloia. Beste erdiraketa bat, hortxe itxia orain, atezainak arazo hori gabe. Baloia galdu dute, Eibarrek jabetza, eta alboko saka izango da Eibarrentzat. 11 minutu eta huts eta huts. Esan bezala, orezko maila, emakumezkoen orezko mailako finala ikusten ari gara. Eta irabazleak, Liga Basara egingo luke jauzi. Añorrak egingo luke, zuzenean gora. Ados, Eibarrek ezin digo. Hemen ane dugu eta bera kontrolatzen dugu eta bentxe. Bai, azkenean Añorga igoko da, ze Eibarrek Euskal Ligan talde bat dauka, orduan ezin dute bi taldek Liga berdinan egon, orduan aurreko astean Añorgak irabazita ja lortu zuen Euskal Ligarako igoera. Bueno, beraz Añorga pozik izango dira eta orain beste saritxo bat lortzeko aukera dute partida irabazita. Ondorain Eibarko defentsa alboko sakea izango da Donostiarrentzat. Hortxe motzean jokatu du
Pase eskaxa orain. Alboko sake Eibarrek izango du orain toki berean. Hortxe baloia jokoan jarri du, kontuz, ondo lapurtu du baloia, Añorgako jokalariak. Aurrera, ez dago inor hor. Eibar emotzean, atzean jokatu, luze honek. Araz hori gabe buruz, urrundu baloi hori. Kontuz hor. Eibarrek bila lapurtu dio baloia. Luze jokatu orain, kontuz hor. Atezainak araz hori gabe. Aurkera garbi-garbirik oraindik ez du ikusi. Atezaina luze jokatuko du. Hortxe Añorgak eskuina galetik joan nahi zuen, baina alboko saka izango da Eibarrentzat. Atzean jokatu, honek eskuin hegalera irekiko du baloia. Lehenengo 15 minutuak jokatuta Eibar baloiarekin orain. Ondo ireki eskuin hegalea. Pase ona zen, baina ondo urrundu du baloia, alboko saka izango da Armaginentzat. Hortxe atera du. Baloi hori Eibarrek izango du. Ez du iestea lortu. Añorgak luze orain. Orain baloia erotuta da alde batetik bestera. Baina lortu du, kontrola Eibarrek orain. Ea ba. Falta dira zidepaiak. Oraintxe 15 minutuak, lehen 15 minutua jokatuta. Eta falta hori Eibarrentzako da, zalaparta pixka bat sortu du. Eta pixkanaka ere ari gara zaletuak ikusten Armaietan. Badirudi, oraindik normaltasunera ez, baina horren bidea mintzat bagara. Bai, azkenean zuk lehen esan duzun bezala urte zaila izan da, bai jokalarientzat, bai zaletuentzat, eta finalerako zaletu gutxi batzuk sartzeko aukera egon da. Eta poztekoa da eta baloratzekoa, hemendik aurrera gutxinaka jende gehiago sartzen den, eta benetako futbolaz disfrutatzeko aukera daukagun. Hori da. Espero dugu, behintzat datorren demoraldian. Estadioak oso-osorik beteta agian ez, baina behintzat ikusten ditugun zaletuak Armaietan. Eta zaletuak animatzen, Gogoz. Añorgak orain baloia, Eibarrek buruz, baina askorako ez orain aurrera kolpatu du, baina atezainak hartuko du baloia arazo hori gabe. Honek luze jokatuko du, itxura guztien arabera. Hortxe luze. Ondo orain Añorga defentsa. Baloi hori luzegi joango da, eta alboko sake izango da, kasu honetan Eibarrentzat. Atzean jokatzen Armaginak ezker galera ireki. Honek luze jokatu du. Piskat luze joan zaio, baina kontuz hor despiste txiki bat izan dezake. Eta baloia kanpora bidali du. Aukera orain Eibarrentzat. Alboko sakea. Hortxe bueltatu dio, luze gion da baloi hori eta orain Donostiarrentzako izango da baloia.
Hortxe atera du, Añorgak, orain ireki, eskuinera. Ondo sartu dio baloi hori orain. Aukera politia ez dago inor hor. Ez dago inor hor, eta baloi hori ez da atera. Eibar horren atzen baloia ikutzen. Añorgaren presioa. Luze jokatu du. Buruz ondo Añorga bereskuratu du baloia. Orain baloiak ez du jabetza garbirik hartzen. Bi taldea dabiltza. Alde batetik bestera. Eibarek orain atezainarekin jokatu. Honek ireki egingo du. Luze. Hortxe kontrolona. Ezker galetik doa. Alde egingo dio. Abiaduran. Hortxe aukera. Lehen aukera izango du Eibarrek. Eta ez du sartu gutxigatik ez da iritsi. Meretzi zenbakia. Hortxe zuen Eibarrek lehen aukera garbia. Baina ez du aprobetxatzen jakin. Ba hementxe. 18. minutuan iritsi da lehen aukera. Hane. Bai, egia esan, bi taldeak oso ondo jarri zelaian, bakoitzak beraien sistemarekin. Eta, bueno, Ainare izan da oain abiaduraz jundana, eta, bueno, aukera garbia izan da. Oain arte ez dute beste aukerarik izan, eta, bueno, badirudi animatzen diala. Bai, kostazaia pixka bat, den aukera garbia izan arte, baina iritsi da, Eibarren partetik izan da lehen aukera. Eta orain atezaina luze jokatu du. Añorga orain baloiarekin Eibarrek bereskuratu du. Eta hortxe berriro ere Eibar erasoan. Orain erdian jokatu. Orain ondo ikutzen ari dira. Kontuz aukera izan liteke. Ondo orain Añorgako defentsa. Atzean jokatu du. Eta jokoa berriro erasiko dute atzetik. Pase bikaina hori. Hortxe ezker galetik erdiratzeko aukera izango du. Luze gioan zaio. Eta baloi hori Añorgarentzako izango da. Alboko sakea motzean. Eta orain Eibarrek ondo lapurtu baloia. Alboko sakea. Eibarrentzat. Armaginentzat. Ondo sartu dio baloi hori. Ondo defentsan Añorga. Donostiarrentzako izango da baloia. Eta hemen zaletuak, oiuka. Gogoa edukiko zuten dagoeneko. Futbol partidutara joateko eta animatzeko. Eta jokalariek ere eskertuko duten oski. Esango nuke lehenengo taldeko jokalariak direla hor animatzen nahi dianak. Bai, Añorgako lehenengo taldeko jokalarian ikuste diala hangoak, eta bueno, giro ematen nahi diote finalari. Eskertzen da, ez da, denboraldi atipiko honetan, ez dugu armaiak eta utxi ikusi ditugu, kizton irudi tristea izan dugu, eta orain pixkanaka esan bezala, ari gara, jende ikusten, eta hori noski, bai jokalariek, bai ikusleek eta denek eskertzen dute. Orain Eibarrentzako aukera ez du aprobetxatzen jakin. Añorgak ezker galetik atena nahi izan du, luzegi joan zaio, eta albokosak izango da Armaginentzat. Hortxoren buruz Jokoz kanpo. Eta bueno, partida guzti ziregita, 21. minutua, oraindik esan genezake aukera garbi bakarra ikusi dugula Eibarren partetik, baina beste aukera garbirik ez. Partida guzti ziregita. Luze jokatu du. Orain buruz baloi hori kanpora joango da, eta beste alboko sake bat, orain Añorgak aterako duena. Luze jokatu du. Atezainarekin jokatu du. Eibarko defentsak honek motzean edo, bueno, ireki ezkerre galera
Honek atzean jokatu du. Oso ondo atera da hortik. Pasea ona zen, baina berreskuratu Añorgak orain. Atzean jokatu, lasaitasun pixka bat. Hortxe Ibarre berreskuratu du baloia orain. Ea gesten duten baloi hori. Añorgaren presioa, ea, hortik ateratzen den. Orain berreskuratu Añorga, baina ez zegoen oinor hor. Eta Ibarrentzako jokoa atzetik hasiko dute, atezainak luze jokatu du. Burua ondo sartu du hor, Añorgako atzelariak. Ara, bikaina gesto tekniko hori. Ireki ezkerre galera. Orain berriro ere eskuinera, ondo irekitzen baloia orain, ondo mugitzen Eibarko defentsak atera du. Eta honek, agian atezainarekin jokatuko du. Atezainak luze, bueno, ez oso luze. Hortxe buruz, ez du baloia eistea lortu. Orain bai, ez da atera baloia, Ibarrek jabetza baina alde egin dio. Eta orain Armaginak baloiaren jabe. Ea hortxe aukera orain pase bikaina, baina adi egonda Añorgako defentsa. Intentzia ona zen, baina etzegoen inor hor eta arazori gabe. Atzetik aterako du baloi Añorgako atezainak. Luze jokatu du orain. Buru ondo sartu du Eibarko defentsak eta baloi hori kanpora irtengo da. Alboko sakea Donostiarrentzako izango da. Partida irekita ane, momendik. Bai, Añorgakoak ez ditut oso eroso ikusten, azkenean atzetik baloia jokatuta atera nahi dute, baina Ibarrek ondo presionatzen du eta orduan luze jolastu behar dute, baina luze ez dituzte baloiak hartzen eta orduan ez dut bat ere eroso ikusten. Eibar hor presioarekin nahiko du eta momentuz aukera bakarra beraiena izan da. Eta bueno, berdin duta partidua momentuz. Hortxe izan du beste aukeratxo bat, ez du behar bezala jo baloia. Baina bai, egia esan azken minutuetan Eibar ikusten ari gara gehiago erasoan. Añorga pixka bat arazo gehiagorekin baloi hori ateratzeko. Orain alboko sakea Eibarrentzako izango da. Añorgak buruz Eibarrek aukera orain jaurti du gaizki. Baina oraindik ere baloi Armaginentzako izango da. Defentsan ondo orain. Olea kanpora eta Armaginek. Ez, bagira, Donostiarrentzako izango da. Donostiarrentzako jokalariek ez dute ulertzen. Niri ere Eibarrentzako zera iruditu ze, baina bueno, beraik hobeto ikusiko dute. Baloi hori Donostiarrentzat. Hortxe jokatu du buruz ondo orraztu du baloi hori, baina kanpora joan da. Ibarrek luze, erdia, ez dio behar bezala eman baloi horri. Baina jabetza oraindik ere Armaginentzat. Azken minutu hauetan gehiago izaten ari dira baloia. Alde batetik bestera mugitzen, orain pase ona, pareta bikaina egin dute hor. Ondo sartu dio baloi hori erdiratzeko aukera izango du orain errezkergaletik, erdiratu, baina atezainaren eskuetara. 26. minutua, huts eta huts. Bi aukera garbiak, bi aukera bakarrak esan genezake Eibarrentzat, momentuz. Baloi hori jaistea lortzen duen. Orain Añorgak bereskuratu du baloi hori. Ireki honek atezainarekin jokatuko du bagian, bai luze, ala nola, kanpora. Bai, arazoekin ikusten ari gara, orain Añorga esan duzu moduan,
bere zelaitik irteteko arazotxo batzukin. Bai, egia esan, baloia ateatzeko arazoekin, eta Ibarrek oso jokalari bisiak ditu aurrean, eta edozein jokalditan gola sartzeko aukera sortzen dute. Mentxe aukera bat orain, ez dago jokoz kanpo, momentuz behintza bai, orain bai, jokoz kanpo. Jokoz kanpo. Eta esan bezala, Añorgari kostatzen ari zaio pixka bat, bere zelaitik ateratzea. Eibar eroso, ikusten da azken minutu hauetan kontuz hor, ez dira elkar ulertu. Eta orain arazoa gero eta nabarmenagoak. Eta Eibar erosoago, berdegunean. Honek erdira jokatu. Hora, falta izango da hori bai. Alaxe adirazi epaileak. 28. minutua. Huts eta huts. Eta ardiratu egingo du. Dirudienez. Hementxe beste aukera bat, baloi geldian, orain Armaginetzat. Hortzi ari du baloia, motzegiagian. Eta orain ondo beresuratu dute Eibartarrek. Baloia luze baina atezainaren zako izango da. Inongo arazori gabe. Donostiarra bilatu da dute, beste moduren bat. Luze jokatu zagian, hortxe atezainak luze jokatu du, baina Eibarrek, oraindik ez, orentxe, bereskuratu du baloia. Ezker galetik bera bakarrik doa. Eta badirudi ez dakit min hartu den. Bai, Añorgako arruk badirudi min hartu dela, eta hemen lurrean dago. Jokalari bat beroketariketak egiten, uste dut aldaketa egongo dela. Hortxe ikusten dugu lurrean arazoen bat badu, ez dakit orkatian edo nunden, baina hortxe xerita ikusten dugu eta aldaketa espero da, ze prestatzen ari zaigu, Añorgako jokalari bat. Eta ez dirudi berdegunean egoteko aukerarik izango duenik. Zelaitik atera da eta aldaketa egingo dute. Horrek ere min asko egingo dio jokalariari, ezta? Final batean horrela ustea zelaiak min egingo du. Bai, azkenean horrelako partiduak deno jokatu nahi ditugu eta horrela utzi behar izatea zaila izan behar du. Eta sartzen dena jokalariak berdin egingo du, baina arru ez da konten jungo bere etxera. Aldaketa egina, bosten bakia sartu zaigu, zelaira. Eibarrek albotik aterako du. Partidak aurrera jarraitzen du. Orain defentsan ondo Añorga. Ez dakit kornera izango den, uste du baietz. Alboko sakea. Hortxe alboko sakea atera du. Oraindik Armaginek dute baloia erdiratzeko aukera izango du. Eta korner, orain bai. Partiduko lehen kornera izango dugu. Eibarrentzat. Añorrak oraindik ere arazoekin jarraitzen du. Beraien zelaitik ateratzairako orduan. Eta Armaginak eroso, momentuz. Aukera garbia asko zituzte sortu, baina Donostiarra baina erosoago bai. Orain motzean jokatu nahi izan du. Ez dira ulertu orain. Baina aukera orain area barruan da. Eibarko jokalaria kontuz buruz atera du ongi. Ez dago inor hor. Eta Eibarrek luze, baloi hori atezainarentzako. Opa. Hortxe aukera orain Donostiarentzako izan liteke. Baina, alboko sakea izango da Donostiarentzat.
hortxe ona zen alboko sake hori, erdirak eta ateratzeko moduan ez da izan, Eibarrek lapurtu du baloia, eta orain aukera, Armaginentzat. Baloi ona sartu dio, eskuine galetik ezkerretik bakarrik 17 zenbakia, hortxe aukera izan liteke, defentsa oso ondo, ederki. Bikaima bestu du baloi hori, eta orain mina hartu duena, Eibarko jokalaria da. Aukera ona izan du orain Eibarrek, hortxe bigarren zutoina bazuen jokalaria bakarrik. Bai, lehen esan bezala, Ainara oso jokalari bizia da, baina, bueno, Añorgakoak oso ondo defendatu du, Garazik oso ondo sartu du bere gorputza, eta, bueno, aukera zegoen hemen bigarren zutoinean baloia jartzeko, baina oso ondo defendatu du Añorgakoak. Orain luze aterako du Añorgako atezainak. Eibarrek luze orain. Baloi hori, ea norentzako den. Armaginentzat momentuz. Atzean jokatuko dute, baloia alde batetik bestera mugituko dute. Ezkerre galera honek ere oso ondo hor Eibarko jokalariak, honek luze jokatuko du. Intentzioa etxen txarra, baina defentsa argibili da. Orain, eskuine galetik orain, Armaginak erasoan. Eba zer egiten duen Jaurti edo, jokaldi ikaragarria bakarrik, Jaurtik eta gola. Partiduko lehen gola, Eibarrentzako. Haze jokaldi egin duen bakarrik eta zain hori izan den gole bila. Kora Malabarekin jokaldi bikaina egin du, jokalariak atzean utzi ditu eta kanpotik Jaurti eta gola oso gol politegi esan. Jokaldi individuala, bikain amaituta gainera, esan dugu, Eibar gehiago izaten ari zela, azken minutu hauetan Armaginak izan dituzte aukera garbienak, Añorgak ez du aukerarik ere izan esan genezake, azken minutuetan gaizki edo, baloia aterazinik ibili dira, eta mentxe iritsi da lehen gola Eibarrentzako. Armaginak aurretik orain markagailuan, utxeta bat. Eta orain Donostiarrek borrokan jarraitu behar dute. Eibar erosoago izango da orain zelaia, markagailu alde, joko aldetik ere nagusi esan genezake direla. Atezaina luze jokatu du orain. Baloi hori Eibarrek mantenduko du. Honek ondo atzean jokatu, lasai. Honen ez dute presarik. Eibarrek ireki eskuine galera orain. Bikain ikutzen ari dira goia orain, ezkerre galean bakarri da, 17 zenbakia ondo ikusi du, baina bikain Añorgako defentsak iritsi zaio baloia dena den, honek ez du behar bezala jo eta alde egin dio baloiak, orain baloia airean da, nork eramaten duen, epaiak ez du falta dirazi eta alboko sake izango da, Donostiarrentzat. Honek nola eragin lezake, lehen gol honek bi taldetan? Egia esan Añorgari min handia egin dezake, azkenean ez daude eroso, eta golak jasota gero, oraindik eta okerrago, baina, bueno. Eta Eibar nik uste berdin jarraitu behar du, 3 jokalarekin atzean dago, eroso dago, ez dut aukerari jasotzen, eta oso gustora ikusten dute Eibar bere planteamenduarekin, eta egiten ari den jokoarekin, eta gero eta lasaiago gainera. Orain markagailu alde izan da, noski lasaiago, orain presioa Donostiarren partetik, atezaina luze jokatu, Donostiarrak erosuatu eta aukera Donostiarrentzat, hortxe 16 zenbakia, Jaurti eta bate zutoinera, ara, ze aukera izan duen, haze sorte txarra, zutoinan jo du baloi horrek, eta baloi hori joan egingo zaio alboko sakea Eibarrentzat, lehen aukera Donostiarrentzat, eta aukera honek Donostiarrentzat ere, emango die ikusi dute aukera badutela, eta hori aprobetxatzen jakin ezkero, partida berdindu ezaketela eta zergatik ez irabazi. Egia esan badirudi golarekin pixkat berpiztun direla, aurka gola jaso eta berpiztu direla, orain lehenengo aukera, eta badirudi animatuago daudela. Orain lagunduko du noski, eta orain baloia Eibarren
erdian sartuta, baina atezainak du baloia orain. Ba, aukera ikaragarria, Zutoinera bidali du. Justu. Asko baloi hori barruan ikusi dute, baina Zutoina kanpora bidali du baloi hori. Eta orain atzera jokatu du atezainarekin. Eibarrek luze jokatu du. Hor bi daude, Armaginek defentsak ondo atera du. Buruz orain baloia iritsita Donostiarrak Jabetzarekin erdian jokatu du, baina pase hori ez da ona izan. Orain ez du baloia iesteko aukera izan. Baloi hori Donostiarrentzat presioa egiten ari dira orain goran. Donostiarrak azken aukeraren ostean gora etorri dira eta orain pixka bat estutasunetan ikusten duguna Eibar da. Erdiratu du, ala nola, hortxe aukera, ara, keinua egin du, bikain, ez du hartzeko geri, hor bai, eta gola, berdinketaren gola, Añorgak banakoa sartu du, Nora Unanue sartu du gola. Bat eta bat, esan dugu, azken aukera horretatik Añorga gora etorri da. Eibar estutasunetan ikusi dugu eta hementxe iritsi da Donostiarrentzako lehen gola. Bat eta bat, berdinketa honek noski lagunduko du Donostiarrentzat. Banakoa markagailuan, partida parekatua jarri zaigu berriro ere. Eta orain zaletuak animatzen Donostiako taldea. Ikusi dugu, azken aukera horretatik gora etorri dira pixka bat Donostiarrak, hor Eibar ikusi dugu pixat estutasunetan, eta hortxe iritsi da Donostiarren gola. Egia esan Eibarrek gola sartutak ez dakit lasaitu dira, baina Añorgak gora egin du, aukera bat izan du, eta hain jokaldi polita egin du Nora Unanuek zelaia, arean, eta ondo bukatu jokaldia eta gol polita egia esan. Banakoa, interesgarri jarri zaigu partida, bat eta bat. Añorgak pixka bat, ez zuen garbi ikusten nola atera beraien zelaitik, baina begira nola aldatu den dena. Aukera bat izan du, Zutoinera bidali duen baloi horretan, eta hortik aurrera hortxe iritsi da lehen gola Donostiarrentzat. Bat eta bat, kontuz orain, baloi hori ez da ona izan, atezainarekin jokatuko du. Honek berriro ere itzuli, hogeita zenbakiari. Baloi hori kanpora aterako da, eta Armaginentzako izango da. Berrogeita bagarren minutua, lehen zati amaitzea sartu dugu Donostiako taldea gola, eta hori noski atxeden aldira joateko, albiste hona dira, Donostiarrentzat. Eta oso garrantzitsua ez da, gol bat sartzea atxeden aldira iritsi aurretik, hortxe 4 minuturen faltan oso garrantzitsua. Egia esan, partida bukaeran zein deskantxo bukaeran sartzen dian golak, edo lehenen zatiaren bukaeran sartzen dian golak, beti esaten dira psikologikoa diela, zure taldeari indartu eta beste taldeari zalantzaz sartzen zaizkio. Eta, Añorgarentzat, haitz garrantzitsua partida berdindu alizatea. Esan bezala, 4 minutu, 3 minutu geratzen dira, gero ikusi beharko, luzapen txoaren bat badagoen, agian minutu joan bat edo izango da. Aldaketa bat ikusi dugu, minartuta baitzen Arru Añorgako jokalaria. Banako berdinketarekin momentuz, 42. Minutuan, hortxe luze jokatu datezainak, Armaginentzako baloi hori, zer egiten duten hortxe ez dira ulertu, baina baloi hori Eibarrentzako izango da, orain ondo presio altuan, Añorga beste aukera bat izango da, 16 zenbakia, hortxe doa, eskuine galetik.
Baloia gelditu du, lasaitu du, eta kornerra izango da Donostiarrentzat. Eta beste aukera bat izango dute, orain baloi geldian. Beste aukeratxo bat hemen, Donostiarrentzat. Ea ba. Hor txerdirak eta, bikaina izan dardiak eta Atezainak ondo atera du. Eta orain ondo, Eibarko defentsak ondo atera du baloi hori. Orain Armaginetzako aukera izan dituke, baina ondo moztu du baloi hori Añorrako defentsak. Erdirak eta ona zen, nahiko itxia. Eta Atezaina ikusi dugu pixkat estutasunetan. Bai, egia esan hor area txikian jende asko sartzen denean, Atezainarentzat arazoak eta oso erdirak eta polita izan da egia esan. Hor Xalboko sakea Eibarrek atera du, orain beste aldera mugituko dute baloia. Ara, ez dutu behar bezala. Armagine jarraituko dute baloiarekin orain Añorrak ondo lapurtu du baloia orain Eibarrek, hementxe aukera izan liteke, baina printzipioz defentsak kanpora bidali du baloi hori eta Alboko sakea izango da. Ba, minutua besterik ez da geratzen, eta hortxe ikusten dugu, epaia dagoeneko erlojuari begira. Ez dakit minuturen magia gutziko duen agian, baina segituan amaituko da. Eta, fao. Ez dakit nola ditzen zaien horri, fao, ez da? Bai, falta. Bueno, azkenean Alboko sakean egindako falta bat da, azkenean. Hori da. Ba, ez da ohikoa izango, pentsatzen dut, baina, bueno. Uste baino gehiagotan egiten da, baina gutxitan pitatzen da horrelakorik. Ba, kontuz orain, hortxe presioa altua zen, Añorgarena eta beste korner bat. Azken aukera. Azken aukera izango da, nik uste azken jokaldia izango dela, lehen zati honetan. Eta nola datu den partida. Eibar aurretik jarri da, eta orain aukera duena atxeden aldira aurretik joateko. Donostiarra dira. Ba, hementxe aukera, Donostiarrentza bigarrena sartzeko. Ea ba. Oraintxe erdiratu du. Erdirak eta ona. Eta ez da ba, justu. Baina Atezainak baloi hori eskuetan ondo gorde du. Zalantzak izan dira, batzirudien sare barura joango zela baloi hori, baina orain Añorga berriro erasoan luze jokatu du Eibarreko defentsak, eta honek Atezainarekin jokatuko du, kontuz, akatsa izan da hori Eibarrentzako aukera orain, hortxe bigarna eta geldiketa bikaina. Geldiketa bikaina, hori aukera oso garbia izan da, eta nola erotu zegoen partida azken minutuan. Bai, egia esan oso ondo bukatu dute bi taldei lehenengo zatia, Añorga bazirudien hobeto zegoela, baina azken jokaldi honetan gaizki ulertua eta aukera garbia izan du Eibarrek, baina Naro Atezainak oso ondo egon da. Oso lehen zati politia ikusi dugu, hasieran pixka bat ataskatu dira, ez urduritasuna eta noski kontuan hartzeko faktorea dira. Eibar hasi da nagusi, gero Añorrak aukera hori izan du, gola sartu du, eta bukeran ikusi dugu Donostiarrek nola istutu duten. Eta esan genizake partida oso irekita dagoela, atsedenaldian banako berdinketarekin. Eta zer bi aukera ikusi ditugun, azken segunduetan esan genizake. Lehen zatia amaitu zaigu. Esan bezala, hemen orezko mailako finala ikusten ari gara. Eibar eta Añorgaren artekoa, banako berdinketa oraintxe markagailuan. Eta bigarren zatia faltatzeko, beste 45 minutu. Txapelduna nor izango den ikusteko. Atxeden bat hartuko dugu, atxeden aldian eta segituan izango gara bueltan, bigarren zatia kontatzeko asmotan. Gero arte.
Urtaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Bueno, hementxe gara bueltan dagoeneko baditu irudiak eta bigarren zatia segituan hasiko zaigu. Idia Zabalen hemen banako berdinketa, orezko mailako emakumezkoen finala ikusten ari gara. Eta segituan edoteko zaigu gure albora. Han Bergara, Bartzelonan, Realan, Atletiken eta beste mataletan jokatutako Espainiako selekzioarekin baita ere. Bitartean, hementxe izango nauzue kontu kontari partidaren bigarren zatia hasi bitarte. Banako berdinketa, partida hasieran, bi taldeak hasi dira pixka bat urduri, ez zegoen joko garbirik, bi taldeen artean, edo partetik. Ondoren, Eibarrek hartu du pixka bat nagusitasuna, Añorgakoak arazoak izan dituzte baloi ateratzeko, baina ondoren, hortxe iritsi da Eibarren gola, eta ondoren, Añorgak aukera garbi bat izan du, Zuntoniera bidali dute baloia, eta hortik aurrera, iritsi da Donostiarren bigarren gola, lehenengo gola, berdinketa, eta ondoren, beste aukera bat izan du, azken minutuan, eta horren segidan, Eibarrek izan du aukera garbi bat, markagailuan aurretik jartzeko. Eta dagoeneko hasi zaigu, bigarren zatia, eta orain, baloia ondo lapurtu dute Donostiarrek, baina ez dira ulertu eta orain Armaginentzako. Eta dagoeneko bueltan dugu. Hane Bergara, bigarren zatia hasita. Partida politxa amaitu zaigu, lehenengo zatian. Eta, bigarren zatian zer ikusten dugun. Horentxe, kornerra uste dut izan dela, kornerra. Lehen zatia amaiera politxa ikusi dugu, intentsua, ez dakit bigarrenean agian lasaixeago baterako diren hasieran edo erritmo berarekin jarrituko duten. Zaletuentzako berena, lehenengo zati bukaerako erritmoa jarraitzea da, baina ez da erraza izango, azkenean urduritasuna, minutuak aurrera, eta ea zer ikusten dugun bigarren zati honetan. Hementxe aukera izango duena orain. Eta, ez da sartu baloi hori, eta hor, itxusia izan da sarrera hori. Eta falta izango da, Donostiarrentzat. Lehen aukera Eibarrek izan du. Bat eta bat markagailuan partida polita ikusten ari gara eta oraindik geratzen da. Beste 45 minutu. Luzapenik ez badago, noski. Baloi hori, hanka hori asko altxadu. Paiak ez du zer adirazi eta orain presio Añorgarena ean nola ateratzen duen, alboko sakea izango da Donostiarrentzat. Hane berdinketarekin ez dakit luzapena dagoen edo penaltietara doa zuzenean? Galdera ona. Oaintxe galdetuko dut, baina agian luzapena. Ikusi beharko dugu, egia esan, azken partida hauetan luzapenak saiesten ari dira. Pandemia dela eta, normalen egiten dute, berdinketarekin, zuzenean penaltietara jo, edo bestela, sekapen orokorrean, puntu gehien lortu dituenak, edo gol gehiago sartu dituenak, edo horrelakoetan garaipena talde horrek eramango luke. Beraz, oraintxe, Hane Bergara galdetzera joan da, eta segituan jakingo dugu, partida berdinketarekin emaituzkero, luzapena izango genuken, edo zuzenean penaltietara joango diren bi taldeak. Honetan, manako berdinketa, Eibarreko atezainak luze jokatuko du. Hortxe, investigazio lan egin da, Zuzenean penaltietara goaz berdinketa egoten bada. Esan bezala, azken egun hauetan pandemia dela eta ikusten ari gara horrelakoak, luzapenik ez eta zuzenean penaltietara. Hemen ere alaxe izango da. Eta seguraski jokalarik ere eskertuko dute, ze demoraldi amaieran dagoeneko nekatuta izango dira. Eta azte gola orain, Eibarren gola, bigarrena, ez usten harrapatu gaitu, eta hortxe iritsi da Eibarren bigarren gola. Hortik eta area kanpotik luzetik joan da, eta atezaina ez da iritsi. Leireko, 22 zenbakia sartu du Armaginetzako bigarren gola. 2-1. Aurretik jarri dira Eibarrekoa berriz ere. Bakarrik zion hor Leire, atezaina aurreratuta ikusi eta jaurti eta gola sartu du.
Eta hemen beste aukera garbi bat, ez du jaurti, ara nola jaurti duen, eta ondo atera du baloi hori. Bueno. Beste aukera garbi bat Eibarrentzat. Eta orain kornerra izango du talde armaginak. Donostiarra pixat espailatu behar dute. Ez da azken minutu betan zer pasazadien, baina Eibarrek gola sartu du, aukera garbi batera izan du oraintxe bertan, orain kornerra izango du. Hortxe motzean jokatu du. Añorgak ondo atera baloi hori orain Eibarrek berreskuratuko du, ez Añorgak. Ez, armaginetzako izango da, baina orain armaginek dute baloi hori, pareta bikaina. Ez du erdiratzeko aukerarik izan, atzean jokatuko du berriro. Eta falta izango da, falta izango da. Beste aukeratxo bat hemen, erdiraketa bat entzako, eta aukeraren bilatzeko. Ez ustean harrapaitu gaitu bigarren gola, baina aipatzen genuen luzapena egon ezkero agian jokalarientzako ere, ona dela luzapenik ez egotea, azkenean demoraldia atipikoa izan da, entrenatzeko ere aukera normal entrenatzeko edo ez dute aukerarik izan eta nekatuta izango dira, segurazki. Egia esan pandemia dela eta lesio asko egoten nahi dira eta luzapena egonda oraindik eta aukera gehiago lesioetarako eta horregatik aukera da penaltietara joatea zuzenean. Hortxe beste aukera bat izan du, Eibarrek orain Añorga doa kontraerasoan, ezkerre galetik, baina ondo atera du defentsak, alboko sake izango da Donostiarrentzat. Bigarren zatiko 5 minutu jokatuta, bat eta bi. Eibar aurretik, baina partida irekita. Are gehiago ikusita lehen zatian gertatu dena. Armaginak nagusi izan dira lehen minutuetan, baina ondoren Donostiarrek joko aldetik behintzat irauli dute. Orain Donostiarra baloiarekin aukera, defentsak ondo atera du Eibarreko. Bizemakiak luze jokatu du baloia orain ez da inorena, Eibarrek izango du. Orain aukera ezkerre galetik, hortxe do abiaduran. Beste aldea badu bat bakarrik, ez du ikusi, ez du aukerarik izan, baloi hori mugitzeko. Eta orain Donostiarrentzako aukera, Ea bikaina pase hori, 3 doaz, 3 biren kontra. Ea aprobetxatzen duten, baloi atzean geratu zaio. Pase ona izan da, baina jokoz kanpo dagoela esango nuke. Ez duzu zera idazi. Marrazainak, aukera orain, ez tira ondo aklaratu, alboko sakea. Esango nuke jokoz kanpo izan dela, baina Marrazainak ez du ikusi da, agian nik ikusi du gaizki. Eta alboko sakea izango da, Añorgarentzat. Hortxe, buelta, ondo, eman du buelta. Baloia galtzeko zorian. Añorga orain, baloi bikaina sartu dio, erdiratzeko aukera politia izango du hor. Keinu egin du ondo, hortxe gola sartzeko aukera, bigarrena, ara. Ez du lehenengo baina urti, eta defentsan golpatu du baloi horrek, beste aukera oraindik, baina alboko sake izango da. Hortxe, beste aukera bat Donostiarrentzat, ez dute aprobetxatzen jakin, baina honek ere lagunduko du. Alboko sakea. Hortxe, erdiratu Alanola, atzeraka. Hortxe aukera Añorgarentzat, bigarrena sartzeko aukera du, ondo defentsa orain lurrera botata. Beste aukera bat ezkerre galetik. Oso ondo abestu du baloi hori Eibarko defentsak, eta kornerra izango da. Alboko sakea. Hemen zuhaitz bat daukagu eta ez du osongi ikusten, alboko sakea hortxe motzean jokatu. Beste alboko sake bat. Orain berriro ere, Eibarrek sartu duenetik Donostiarrak estutzen, Badirudi Añorga gola jasotzen duen bakoitzan berpizten dela, eta ea bigarrena sartzeko aukera duten.
Bi defentsak oso adi egon behar dute atzekaldean, ze bi taldeek aurrean jokalari azkarrak eta bisiak dituzte, eta beraz serio egon behar dute defentsako alde horretan. Beste aukera bat izan du Añorgak, ez dakit, batzuk esku eskatzen zuten, hemen barra egongo baliz, polemika izango litzateke seguru. Baina hemen ez dago barrik eta epaiak dioena, horixe izaten da. Eta kasu honetan ez du ezer adierazi, dena den Donostiarrentzako baloioaren alboko sakea. Luze jokatu du. Ez da iritsiko baloi horretara, hori atezainarentzako izango da, ateko sakea. Bat eta bi, esan bezala Donostiarra pixka berpiztu dira, bola jaso dutenetik, lehenengo zatian ere berdin pasa da. Eta horrein atetik aterako duena, Eibarko atezaina izango da. Hortxe, luze jokatu du eskuino galera. Ondo buruz kanpora bidali du Añorrako 22 zenbakiak. Ondo berriro ere 22 zenbakia buruz kanpora bidaltzen baloi hori. Alboko sake armaginentzat, pixka bat aurrera xeago. Orraztu baloi hori, baina Añorrako defentsak ondo atera du baloia. Orain ez du lortu baloi hori jeistea, armaginentzako izango da baloia, atzean jokatu, honekora. Honorkera ematen du baloi hori buruz, Añorrako 14 zenbakiak, honek ere buruz, 16 zenbakiak ere buruz, aukera, baina atezainarentzako arazo handirik gabe. Bat eta bi. Hortxe, defentsak atera du. Orain armaginek defentsa lanetan dihar dute, Añorrako jokalari hortxe. Aukera kornerra. Kornerra izango da, beste aukera bat Donostiarrentzat. Esan dugu gola jaso dutenetik, gora egin dutela eta ikusten ari gara. Beste aukera bat, orain bigarren gola sartzeko. Ea ba, nora erdiratzen duen. Hortxe, nahiko estu gehiegi. Hori, zuzenan kanpora joan da baloi hori, beraz, armaginentzako izango da, ateko sakea. Orain Eibarreko jokalariai partida pixka lasaitzea, erritmoa jeistea komeni zaie. Donostiarrei berriz bisitasun pixka bat ematea. Buruz ez da atera baloi hori, Eibarrek jarraitzen du baloiarekin, aukera erasorak orain ez da iritsiko eta alboko sake izango da. Alboko sakea Donostiarrentzat. Eibarrek goran egingo du presioa. Ondo atera dute baloia Donostiarrek, orain aukera, ezkerregaletik falta garbia, utzi egingo du jarraitzen. Ezkerregaleti doa, erdiratzeko aukera izango du. Eta defentsak argi ibili da, eta bueno, hor ikusi ditugu pare bat falta edo paiak ez du zer adirazi. Eta alboko sakea izango da. Alboko sake atera du Añorgak, berriro jokatu, erdiratu, baina baloi hori kanpora joango da. Eta bueno, entzungo dituzu, zaletuen animoioak. Bentxe batzuk abesten ari alde batetik, besteak erantzuten bestetik. Eta bueno, eskertzen da, berriro ere zaletuen oioak entzutea. Jokalarik ere eskertuko dute.
Eta orain Eibarreko minizaio honan agian partida pixka lasaitzea ritmoa jistea, ezta? Bai, esan Eibarrek orain behar duena da lasaitasuna eta partidua lasaitu, Añorgak momenturen batean estutuko du eta partidua berdintzen saiatuko da. Bai, edo lehenengo zatean ikusi duguna ikusita, argi biri beharko dute, Armaginek berdinaz pasatzeko. Eta hortxe aukera orain kornera izango da Eibarrentzako. Kornera izango du Eibarrek orain. Beste aukeratxo bat Armaginentzat. Hortxe erdiratu, nahiko zabal, ondo atera du buruz, Añorrako defentsak, ireki ezkerre galera, beste aukera bat erdiratzeko. Hortxe azpitik erdiraketa hori, kornerra izango da, beste korner bat. Beste aukeratxo bat, orain Armaginentzat, badirudi motzean jokatuko dutela, edo ikusi beharko. Ba ez, bueno, hortxe etzen txarra jokaldi hori, ez dio behar bezala eman, baina Armagine jarritzen dute baliarekin, orain falta adirazi du epaileak, eta Donostiarrentzako izango da aukera. Atezainak jarriko du baloi hori jokoan, antzetik luze jokatuta, hortxe erdira. Kontuz ordan Eibarren presioarekin, atezainarekin jokatuko du, honek berriro ere luze, eta hori buruarekin Eibarko zazpizemakak eman dio. Ara, kolpe gogor hartu du hor, baina badirudi ondo dagoela, ez du aparteko arazorik. Bigarren zatiko lehen 15 minutuak jokatuta, bat eta bi, oraintxe markagailuan. Ordu erdi falta da. Partidako 80 minutuak amaitzeko, eta gero ikusi beharko penaltiak ditugun edo ez. Añorrak aterako du alboko sakea. Donostiarrek pixkat estutu beharra dute. Eibar orain atzean alboz mugitu dute, erdira jokatu, honek ireki eskuine galera ondo. Rekorte hona orain pasoena sartu dio eskuinera, hortik aukera bilatu dezakete erdiratzeko, hortxe ez du erdiratu, ara, sekulako egin dio, aukera ez du rematatu ondo, honek kolpatu du, baina atezainaren eskuetara, daze jokaldi ikusi dugun, errepikapena ikusteko aukera dugun. Baina hankazpitik nola sartu dio baloi hori. Hortxe ikusiko dugu, jokaldia. Haze kainoa, esaten den bezala, haze kainoa sartu dion. Eta orain Donostiarrentzako aukera, kontuz, jaurti egin du hor pasearako aukera bat zuen, ez dakit. Agian jokoz kanpo zegoenaren beldur, baina ez zegoen. Orain atezainak ondo jokatu du eskuine galera. Honek atzean jokatu du. Honek luze, baina Donostiarrek ondo. Aldaketa izango dugu, Añorgan. Ea, nork usten duen zelaia, 24 zenbakiak. Muguk utziko du berdegunea. Eta 17 zenbakia Ainara, sartuko zaigu. Finala jokatzera. Hortxe ikusten ditugu. Lehengo gunean Ainarak zelai herrian jolastu zuen Añorgan eta oso partio polita egin zuen. Gaur Añorgari indarrak emate izkio eta partidua berdintzeko aukera duten. Ikusi beharko, oraintxe sartu berria da, zelaira. Armaginek atera dute alboko sakea. Añorrako defentsak luze, buruarekin ez du behar bezala atera hori. Orain baloi hori ez da inorena. Ondo orain jetxi du baloia Añorrak. Rekorte ona.
Eta ara, urrutitik jaurti, eta bueno, aipatu duzu, aurrekoan partioan egin zuela, eta bueno, lehenengo balo jakutu duena aukera hortxe izan du. Hortxe aukeratxo Donostiarrentza sartu berria den jokalariak izan da aukera. Bira, bakarrik, urrutitik jaurtik eta egin du, eta kanpora joan da. Gustu. Orain Donostiarrak baloia ikutzen, oso ondo hori. Oso ondo baloia mugitzen orain, Armagine lapurtu dute. Donostiarrak berreskuratu baloia orain. Irekiko dute beste ezkerre galera, baina defentsa argi bilida, orain 22 zenbakiak hortxe. Atzean jokatu. Armaginentzako aukera. Ea ba, ondo atera du orain. Añorrako defentsak. Orain honek ireki egin du, baina ez zegoen inor hor. Eta Donostiarrentzako izango da. Alboko sakea, Añorrarentzako. Bigarren zatiko 20 minutua jokatuta. Hane nola ikusten dituzu bitaldeak? Eibar neko lasai bere lekuan, eta Añorga saiatzen nahi da, baina kostatzen nahi zaio gora iristea eta arriskua sortzea. Ainarak izan duen aukera hori, eta ea jarraipena daukan. Pase ona zen, intentzio ona zen, baina buruz ondo atera du Eibarreko defentsak. Orain ezkerre galen jokoan Donostiarrak erdian jokatu. Honek ireki eskuino galera, ondo mugitu dute alde batetik bestera orain baloia. Ea hortxe, erretiratzeko aukeraren mobilatzen duten. Bikain atera da hortik, haze aukera, hortxe, baina atezainaren eskuetara zuzenean bidali du baloi hori. Bueno, Donostiarrak orain pixka bat erasoan lanean, baina ez dute lortzen oraindik aukera garbirik. Eibarko atezainak luze jokatu du. Baloi hori, Añorrako defentsarentzako izango da, honek ere luze. Buruz orain ondo Eibarko bi zenbakiak. Berdegunaren ezkerraldetik, orain Armagine dute baloia, erdialdean, irekiko dute, eskuine galera. Honek ez du behar bezala kolpatu, baina baloi hori Eibartarrentzat izango da, eta orain Añorrako defentsak atera du baloia. Pase ona hor. Ondo atera da buruz, alboko sakea izango da Eibarrentzat. Eta 22 minutu jokatu dira bigarren zati honetan, 1-2. Armaginen alde markagailua. Hortxe ondo atera da. Ez zegoen hor. Eta alboko sakea izango da Eibarrentzat. Honek atzen jokatu nahi izan du, atezainarekin jokatuko du. Atezainak ezkerrera ireki. Eibar eroso ikusten dugu orain markagailu alde duela, presari gabe. Eta mentxe aukera izango du, pasea ez dio bederatziari bilatu, eta alboko sakea izango dute, Armaginek. Atzean jokatu atezainarekin berriro ere, orain Eibar jokoa lasaitzen, erritmoa jaisten, komeni zaie. Donostiarrek baina bilatu beharra dute beste puntu bat. Donostiarrentzako aukera orain, Hortxe do 11 zenbakia ezkerretik zer egiten duen, hortxe aukera izango du, eta atera egin du Eibarko defentsak, justu. Atezainaren gaiatik sartu da baloi hori, baina defentsak ondo atera du. Beste aukera bat, Donostiarrak izan dutena.
Eta ondo berreskuratu dute baloia orain. Ez dago inor eskuino galean. Orain Eibarko defentsak atera du. Berreskuratu Donostiarrek baloia. Añorga baloia ikutzen orain, pareta ona, baina agian luzegi joango zaio. Eta bueno, Añorga saiatzen ikusten dugu, bere aukerak izaten, kostatzen ari zaio pixka, baina bueno, pixkanaka badoaz. Bai, badoaz aurrera, oain aldaketa ikusten dugu, itxa badoaz zelaitik, eta behatzi zenbakiarekin estaka sartzen da, ea zer nolako jokalaria den, eta ea Añorgari behar duena ematen dion gola sartu alizateko. Hortxe, Donostiarrak bigarren golaren bila, bertia berdintzeko, aldaketa ikusi dugu esan bezala, eta honek laguntzen dien Donostiarrei aukera gehiago sortzeko. Horren alboko sakea armaginak izango dute alde. Ondoren Donostiarrentzako baloia, hortxe aukera izan dezakete, hortxe jaurti egingo du, Zutoinera, baloia Zutoinera bidali du, aukera izan du hortxe bigarrena sartzeko, eta oraindik jarritzen du arriskuak, Ari hartzean, orain Eibarrek eroso aterako Duluze, ondo buruz orain, Añorrako defentsa, eta alboko saka izango da, aukera garbia izan du hor, Zutoinean eman dio, bigarren Zutoina, bigarren baloia Zutoinera bidali duten Añorrako lehenengo zatian, eta orain beste bat. Eta Donostiarren lehenengo gola, Zutoinaren ondoren iritsi da. Agian bigarren zatian berdina ikusiko dugu. Hortxe orain, Donostiarrak erasoan orain Eibar pixka bat larri ikusten dugu. Azken minutu honetan, lehen zatian pasadenaren antzekoa. Eta alboko saka izango da Donostiarrentza, baina lehenak eta behin aldaketa ikusiko dugu. Eibarren, han ikutziko du zelaia, ez? Bai, alde honetatik ikutziko du, bai. Han ikutziko du zelaia eta 6 zenbakian Maren sartuko zaigu berdegunera. Horixe Eibarren aldaketa, oker ezpanago lehenengo aldaketa, ez da armaginen partetik. Hortxe, lehenengo aldaketa, baloia jokoan dagoeneko Donostiarrek partetik, baina ez dute behar bezala kudeatu. Orain Eibarrek alboko sake aterako du, buruz ondo, Añorrako defentsa, honek luze bota du, ez dago error, baina kontuz, arriskua izan dezake, orain bai, Eibarrek bereskuratu du baloia, ez dute behar bezala atera baloi hori Donostiarrek, eta orain kontraerasoa, pase bikaina, aukera dute hortxe, luze bota du, aukera Añorgarentzat, 5 zenbakia bakarri datezainaren aurrean, beste alden ere bakarri zuen, baina jokoz kanpo. Jokoz kanpo, adierazi du epaiak eta aukera garbia zuten, eskuino galean bakarri zen, Añorrako jokalaria, baina jokoz kanpo. Aukerak sortzen ari dira Donostiarrak eta horrek lagunduko dira noski azken minuturaino borrokatzea. Bai, hasieratik Eibar atzean 3 jokalari ditu eta Añorgak kontraerasoan arazo asko sortzen dizkio Eibarri eta gero oso jokalari biziak eta habilidade handikoak ditu goian eta saiatuko da bukaera arte eta Eibar saiatuko da kontrakoa golik ez jasotzen. Hori da, hementxe orain Eibarrentzako alboko sakea. Eta seguraski lehen zatiko mamuak ere hortxe izango dituzte armaginek. Lehen zatiko azken minutuetan iritsi baita Donostiarren gola. Hain zuzen, Zutoinari eman eta gero. Eta orain, beste aukera bat Donostiarrentzat. Ez du gehiagik itxarondu agian. Dagoeneko kokatu eta zen Eibarren defentsa. Baina Donostiarra jarraitzen dute, baloiarekin. Pase bikaina orain. Hortxe doa iristen den. Larri, baina eutxi dio, ez da atera. Horren erdiratzeko aukera izango du.
Omar zenbakiak, atzera egin du ez dago inor hor. Xaturruti, jaurtik eta atezainak arazorik gabe. Bueno, Donostiarra saiatzen ari dira. Eta Ibar pixkat istutasunetan, lehen zatean ikusi dugun bezala, arazo gehiagorekin. Orain, baloi alde batetik bestera dabil. Ondo ireki du orain jokoa eskuina galera, buruz ondo atera du Añorgako defentsak. Atzean jokatu du. Eta aukera, beste aukera bat orain. Hor Añorgako bosten bakia, ezker galetik ardiratzeko aukera duen, badira jokalariak errematatzeko moduan, eta kornera izango da. Kornera Donostiarrentzat, beste aukera bat. Eta ea ba. Hortxe, dozen momentutan erdiratuko du. Eta hor, jokalariak tentsioa dago, area barruan. Ez du erdiraketa oso nahi izan. Ondo atera du Ibarko defentsak, jaurtutik jaurti, eta arazorik gabe. Atezainaren eskuetara. Bigarren zatiko ordu erdia, beteta. Azken 15 minutuak momentuz. Arauzko 80 minutu bukatzeko, 15 minutu. Eibar inongo presarik gabe, erritmoa jetxi nahian, eta Añorga bigarren golaren bila, partida berdintzeko. Alboko sakea izango da. Ondo horraztu du baloia Eibarrek hor. Ezker galera ireki hortxe aukera izan dezake Eibarrek orain. Ea ba, zer ateratzen duen hortik. Ez du erdiratzeko aukerarik izan, defentsan ondo tapatu dio. Eta alboko sakea izango da. Alboko sakea Eibarrentzako. Hortxe motzean jokatu du. Eta aukera, beste aukera bat ezkerritan bakar izan, baina ez du ikusi. Eta alboko sakea izango da, honen, Donostiarrentzat. Alboko sakea Donostiarrentzat, azken 14 minutuak. Luzapena kontuan hartu gabe. Donostiarra bigarren golaren bila, eta Armaginak hortxe emaitza mantendu nahian, edo, bueno, aldea gizentzeko ere nahi izango duten oski. Baina horren golaren bila dabiltzanak Donostiarra dira. Ez da atera baloia, orain bai, alboko sakea Donostiarrentzako izango da. Aukera ez dira ulertu, Donostiarrek mantenduko dute baloia, erdian jokatu. Honek ondo eskuino galera ireki, zer bilatzen duen pasea bikaina da, erdirak eta egin lezake, hortxe aukera, bigarrena sartzeko, baina atezainaren eskuetara, ez du behar bezala jo. Azken metroetan falta du Añorgak lasaitasun eta segurtasun puntu bat, ondo iristen nahi dira horreaino, baina hor lasaitasun puntu bat falta du. Hori galdetu nuen izuntzea, azkeneko 15 minutua geratzen dira gutxi gora bera, eta horrek agian, ez berdin du behar horrek, agian erabaki txarrak edo hartzera behartu lezake Añorgako taldea. Bai, azkenian urduritasuna etorriko zaile gainea, baina bueno, beraiek keimar dutena da, berdin jolastu, aukerak sortzen nahi dira, eta hori da bidea, gero eta denbora gutxiago dute, baina lasaitasun puntuarekin lortzeko aukera gehiago izango dituzte. Hori da, aukerak izaten ari dira, eta lasaitasunarekin jokatu behar dute, bestela, eta hortxe, beste aukera bat orain. Pasea ona da, baina defentsa argi hori da, hortxe aukera, jaurti, eta zutoinera, baina eskuan eman dio. Eskuan eman dio.
Egia esan, astirik ez zuen eskuak entzeko hortik, baina Babestu dela esango nuke. errepikapena ikusten dugun. Zirudia orain bai. Bueno, bai, egia esan eskuak entzeko bintzat demorarik ez zuen hor. Orain, beste aukera bat izan du Donostiako taldeak eta Eibar, estutasunetan, azken minutu hauetan. Falta eskatu du eta alaxe adierazi du epaileak armaginentzako baloia eta hau komeni zaie Eibarreko jokalariei. Joko gelditu, erritmoa jaitsi eta emaitza mantendu. Eibarrek luze edo, orain bai, luze jokatuko du. Eta kontuzea aukera Eibarrentzat orain. Ea zer egiten duen, hortxe atzean jokatu lezake, edo bera bakarri jokatu. Bera bakarri jokatu du, baina baloi hori atezainarentzako. Ateko sake izango da, kanpora. Ateko sakea. 10 minutu. Arauzko 80 minutuak jokatzeko eta aldaketa izango dugu. Zelaia 16 zenbakiak utziko du, uste dut. Rezola. Eta Erika biak. 22 eta 16 zenbaki eta berdegunera sartu direnak Irati eta Naia. Hortxe, finala jokatzeko aukera izango duten jokalariak azken 10 minutuak eta agian batek daki penaltiak. Aldaketekin sistema aldaketa ere bai dago. Badirudi Añorga 3 defentsekin hasiko dela jolasten, baina ikusiko dugu nola dijoan partidua. Aukera orain Eibarrentzat, jaurtik eta ez da behar bezala joan eta atezainak eskuarekin hartuko du arazo handirik gabe. Donostiak estutu beharra du pixka eta Añorgak. Hortxe, erasorako aukera intentzioa zen txarra, baina defentsa argi ibili da. Eta orain alboko saka izango da, Añorgarentzat. Motzean atera du. Beste alboko sake bat, Donostiarentzat kasu honetan baita ere. Azkar atera du. Beste aldera mugitu beharra dute, orain kontuz, Eibarrek labalia lapurtu du. Ondo lapurtu orain Añorgak luze jokatu, eta hementxe aukera izan liteke. Ea ba, Añorgako bi jokalari aurrean. Haze pasea sartu dion ez dago jokoz kanpo. Atezainak ondo, bazirudien agian alde egin ziola baloiak, baina ondo, bi demoratan ondo harrapatu du. Aukera hona zen, etxekon jokoz kanpo eta zen aukera txarra. Ez oso ondo egin du estaka jokaldia eta baloi oso ona eman dio bosta koroni eta oso aukera ona izan du. Beste aukera bat, Donostiarentzat hortxeari dira bigarren golaren bila, baina kostatzen ari zaie. Eta Eibar demora aurrera doan enean, gero eta gertuago txapelketa lortzetik, baina oraindik ere. Edo zer pasaliteke, Donostiarrek baloia orain, falta eskatzen dute, min hartuta da lurrean, eta jokoa galdituko dute, bai. Min hartuta da, kolpea izan den, edo bola egozaion, edo bia batera. Agian minutuak aurrera egin ala, denetatik elkartzen zaigu, bai golpea, bai bola gora, osea, normala izan daiteke. Hortxe, orain kontuan izan beharko du epaiak denbora hau, eta Eibarko jokalari bat aulkira bidean da, ez dakit aldaketa ingo duten edo azalpen ematera.
Ez egit. Aldaketa egingo dute, uste dut. Hortxe, zela jautzi behar izan du. Añorako 10 zenbakiak. Kapitaina. Mai. Eta sartuko dena berdegunera 22 zenbakiak uste dut, ez? 12, Raquel berdegunera. Hortxe, beste aldaketa bat minartuta Donostiaren taldean. Abiadura dauka Raquelek lehengoan Añorgan ikusitako partiduan. Oso lehiakorra da eta abiadura emango dio, egia esan. Maik oso partidu ona egin du, ezkerran polita du eta korner fina jarri ditu. Ea zer ematen dio noain Añorgari Raquelek eta ea non aukatzen den. Ikusi beharko aldaketekin asmatzen duten. Orain Eibarrek du aukera erdiratu du, baina ondo atera du buruz. Añorrako defentsak 39 minutu bigarren zati honetan, 6 minutu falta dira. Eta noski minututxo batzu gehiago izango ditugu eta aldaketa egingo du laster Eibarrek. Gazpitik sartu dio baloi hori. Aukera Eibarrentzat eskuino galetik erdiratu du, atezainaren eskuetara. Eta orain kontraerasoa, Añorgarentzako, aukera Donostiarrentzat. Luze jokatu du. Baloia ez da txarra, ez dago jokoz kanpo. Hortxe pase aukera errematatzeko, zer egiten duen, baina berandu egin zaio, ilundu egin zaio. Gehiegi itxaron du eta defentsa iritsi da ordurako. Donostiarrak orain baloiaren jabetzarekin nagusi orain, azken minutu hauetan behar dute gola. Hortxe pasea etzen txarra, jokoz kanpo. Eta un oski onuragarria Eibarrentzako. Eta aldaketa, ez da, aldaketa Eibarren partetik. Paula irtengo da. Eta Irune berdegunera. Alderantziz, ara. Irunez hori da. Irune eseri egingo da eta Paula bitartean jokatzera. Azken 4 minutuak eta gero epaileak luzatzen duena. Luze jokatu du Eibarko atezainak. Orain baloi hori Armaginetzako momentuz. Hortxe aukera orain ezkergaletik erdiratzeko. Baina kornerra izango da. Eta beste aldaketa bat, bai. Andere berdegunera eta berdegunetik ez dakit zenbaki dauka, 17, nora bai joa. Hortxe aldaketa Eibarren partetik eta kornerra izango du alde orain. Talde Armaginak. 42 minutua, bigarren zati honetan. Gutxi falta da. Eibarrek erdiratu, ondo atera du buruz Añorrako defentsak, beste aukera bat izango du erdiratzeko. Hortxe jarri du, buruz jaurti, baina kanpora joango da baloi hori. Eta teko saka izango da, Donostiarrentzat. Bigarren gola bilatu beharra dute, azken minutu hauetan. Ez dago besterik. Hortxe luze jokatu. Baloia ondo horraztu du baloiakin aukera Eibarrentzat, jaurtik eta gola. Hortxe Eibarren 3. gola eta esan genezake partida erabakiko duena seguraski, gutxi falta da eta Ainarak sartu du. 3. Eibarren 3. esan genezake erabakigarria. Bai, azkenean 3. gol honek gainera 2 minutu geratzen diala, mina ingo dira Añorgari. Ainara bigarren zatian ez da asko azaldu, baina azaldu denean kalidade handiko jokaleria da eta ikusi dugu gola sartu dela. Eta gogorra izanen da edo zaila izango da Añorgak emaitzari buelta ematea edo berdinketa lortzea. Kolpe gogorra Donostiarrentzat, aukera ikusten zuten, aukerak egiten ari ziren pixkanaka, baina
azken momentuan iritsi da Eibarren 3. eta orain gero eta urrutiago ikusten dute finala irabazteko aukera hori. Baina, bueno, azken amaiera iritsi arte, ez dugu ezer esango. Orain Eibarrek erasoan orain hortxe eskuina galetik erdiratu, eta atezainak ondo. Luze jokatu, Donostiarrek orain ez dute besterik, dena eman beharra dute, baina zaila dute, dagoeneko 2 goleko aldea, eta minutu inguru geratuko da. Zertxo gehiago luzatuko du epaiak, baina hortxe aukera orain Donostiarren zatea. Añorga baloiarekin, ea zer bilatzen duen. Ez dute asmatu orain Armaginek labaroia ondo lapurtu dute. Ireki ez luze giloan da, eta arazori gabe hori Añorgako atezainaren eskuetara. 45 minutuak segituan beteko dira, beraz epaiak luzatzen duena geratuko da. Buruz Añorgak, baina atezainak hartuko du baloi hori. Zaila da azkenean final bat galtzea, baina bueno, Añorgak ere saria lortu zuen aurreko astean, Euskal Ligara igotzea, eta bueno, finala galdu dute, baina sari bikaina lortu dute aurtengo denboraldi bikain honetan. Bai, aldo horretatik pozik izango dira, noski txapelketa irabaztea, bueno, estra bada, baina egoera bintza lortuta dute, bermatuta, eta ez da gutxi. Denboraldi zail bat zaila izan da, eta igoera bintzat lortu dute, Donostiarrek. Azken minutuetan gara, azken aukerak ikusten ari gara, 1 eta 3, Eibarren mesedetan markagailua. Eta seguraski, Armaginek eramango dutela txapelketa titulua. Luzapenean gaude dagoeneko eta oso zail dago Añorgarentzat partidua. Beraz, badirudi txapelketa Armaginek eramango dutela eta poz handi hartuko dute. Bai, poz hartuko dute, seguru. Eta hortxe beste aukera garbi bat, kontuz, eta gustu, ez da iritsi 4. Eta, bueno, emaitza 1 eta 3 da, baina joko aldetik behintzat, bueno, estuago ibili da. Eta orain 4. sartuko albere, elitzateke izango partidan ikusi dugunaren erreflejoa. Hortxe kornera Eibarrentzat, aukera 4. sartzeko, kontuz, baloi hori ez du inorrek jaurti. Armagin ematetzen dute baloia, atzean jokatu du, ez dago inor, orain erdiratu ala nola, ari hartzean Eibarko 7 jokalaria, ea zer bilatzen duten, honek atzean jokatu, 7 zenbakiaren berri ere, eta ara, ez du penaltia dirazi altxatzeko esan dio, hori da, epaiak. Eta hortxe aukera Eibarrentzat, ondo atera du defentsak, baina Armaginen hanketan jarraitzen du baloiak. Hortxe erdiratzeko aukera izango du, eta partidua segituan bukatuko da, ez dakit azken jokaldia izango den, edo hortxe kontuz, bueno, ez du asmatu azken aukera hori, eta partidua segituan amaituko da, luze jokatu, orain buruz luze, Añorgako defentsak, hemen aukeratxo bat, azken aukeratxo bat, bintza 2. sartzeko, baina ez dute asmatu. Orain Eibar erasoan, ondo atera du. Eta amaitu da partida, amaitu zaigu partida, 1 eta 3, txapelketa Armaginentzak, Eibar txapeldun, baina, bueno, Añorgak igoera lortuta. Eta... No, 2 jugadoras. Esan bezala, 1 eta 3, txapelketa Eibarrentzat, baina, esan genezake, 2 taldeak saria badutela, Añorga igoera fasea lortuta, eta txapelketa Eibarrentzako.
Bai, egia esan partidu oso lehiatu izan da, azkenean 3-1, nik uste partiduan ikusi duguna ez dela emaitzan islatzen, bigarren zatian Ainorgak aukerak izan ditu, Zurtoinan eman du, baina, bueno, azkenean finala galdu indute, baina, bueno, beraien saria aurreko astean lortu zuten, Euskal Ligara igo dira, eta, bueno, zorion du Eibar egindako denboraldiagatik, txapelketa lortu, eta baita Ainorgare bai, igoera lortu dutelako. Ba ez da gutxi, denboraldi hau jokatu ahal izatea ere batzuek agian ez zuten espero, pandemia hasieran, baina, bueno, hala nola burutu da, ez da gutxi, eta, bueno, bi talde hauek gainera, bat txapelketa irabazita, eta bestek igoera lortuta amaitu dute denboraldia, eta orain trofeo banaketa ikusiko dugu. Segituan. Ados. Bai, jonbarra dut behian tokatzen zait zerbait banatzea badirudi eta tokatzen zait bera jutia. Bueno, hortxe, Ane Bergara izango da segurazki trofeoak banatuko dituena, eta hortxe, gero izaten garen, eta bestela horren, nola ikusten dituzun jokalariak, pozarren izango dira seguru, eta bueno. Plazer bat eta eskerrik asko. Zuri, eskerrik asko. Gero arte. Ba hortxe, Eibarko jokalariak orain garaipena ospatzen, Ane Bergara galde egin digu. Trofeo banatzera. Eta orain trofeo banaketa ikusiko dugu. Esan bezala, Eibar txapelduna, baina Ainorgak ere lortu du, igotzea, igoera fasea. Igoera lortu du. Behintzat, bi taldeak saritxoa badute. Eta saria baita ere ikusten ari garen ikustea, zaletuak, armaietan, jokalariak eta zaletuak elkarrekin ospatzen, Ainorgako jokalariak ere ikusten ditugu, naiz eta galdu, esan bezala, igoera lortu dute eta ez da gutxi, eta hortxe zaletuekin ospatzen, espero dugu hemendik aurrera horrelako irudi gehiago ikustea, eta ez orain arte ikusi ditugunak, berdegunetan jokalaria bai, baina armaiak gutxitxik. Hortxe ikusten ari gara, errepikapen batzuk, bigarren zati honetako errepikapenak. Esan bezala bat eta 3 azken emaitza, baina ez du islatzen, Ane Bergarak esan bezala ez du islatzen honek jokoan ikusi duguna, partidan zehar ikusi duguna. Hasieran Eibar izan da esango genuke nagusi, ondoren lehenengo zatian Ainorgak, lehenengo zatian amaieran Ainorgak buelta eman dio egoerari, eta, bueno, estutasunetan jarri du Eibar taldea, banako berdinketa lortu dute, eta gero beste aukera bat izan dute bigarrena sartzeko, eta ondoren, lehenengo zati amaitze hartzela, Eibarrek ere aukera izan du, bigarrena sartzeko, baina Armaginen bigarren zatian iritsi da. Hasi bezain pronto, segituan sartu dute bigarren gola, eta gero ezin izan dute. Ainorgakoak bigarren lortu saiatu dira, bigarren zatian zehar, ez dute lortu. Eta azken unean, Eibarrek erabakigarria zen gola, 3. sartu du, eta hor ja bai, Donostiarrak aukerari gabe geratu direla. Hortxe, trofeo banaketa, orain Eibarko jokalariak ikusten ditugu. Hortxe zuten dugu, megafoniatik lasterketa edo partida amaitu dela. Partida esango dugu, kasu honetan partida. Amaituta, txapelketa ere amaituta, demoraldi amaituta jokalarintzat, ez da gutxi. Eta hortxe ikusten dugu, Eibarreko jokalariak pasilloa egiten, Ainorgako jokalariei merezi duten oski. Igoera lortu dute, borrokatu dute, eta behintzat demoraldia modu oso honean amaitu dute. Ez diote ginja jarri, baina bueno, itxura hona eman dute, eta igoera lortuta. Igoera lortu dute, beraz, bi taldeak pozik ditugu. Eta orain trofeo banaketa ikusiko dugu.
Hortxe ikusten dugu, Ane Bergara gurekin izan den hemen esatarik lanetan kurrikulum handiko jokalaria, Atletiken jokatutakoa, Realean jokatutakoa, Bartzelonan jokatutakoa, Espainiako selekzioarekin jokatutakoa. Hortxe, trofeoa banatuko du berak, ikusten ari gara hortxe. Ez da entzuten ari zareten, orain hizketan ari dena hortxe berdeguneko esataria eskerrak eman Idia Zabalgo taldeari berdegune hauzeagatik finala jokatzeko eta jokalari guztiei noski. Bata, federazioan eta Gipuzkoako futbolaren partetik zuei eskerzia endo zuen lana. Gogoratuko zaten, hain dela 4 hilabete, nola hasi ginen, zelako beldurrarekin hasi ginen denboraldisa, urte oso zaila izan da, baina zuei esker, kompetizio hau sekulako arrakasta izan da. Eta guretzat oso importantia da, zue bezalako taldeak horrela ikustea. Eta azkenik gogoratu, lehendabiziko aldiz, federazioak streaming bidez, bota dau partido bat, hau YouTubeen eta telebistan ikusi da, nezken partidua nahi ginuan lehenengo izatea, zeak eskerrik asko denontzako, kristo lana ezi. Hortxe eskerritzak, bi taldeentzako, eta noski, streaming bidez hementxe hau telebistan ikusi dugulako, emakumezkoen futbola, esan bezala, lehen esan dugu, emakumezkoen lehen maila, Iberdrola Liga, profesionala izango dela, datorren urtean hori aurrera pauso handia da, lanean ibili dira jokalari asko eta asko hori lortzeko, eta datorren urtean profesionala izango da, Iberdrola Liga, emakumezkoen futbola aurrera pausoak ematen, pixkanaka, eta hemen ere hau bat telebistan orain txekusi duguna, orezko mailako finala, eta orain epaientzako sariak banatuko dituzte. Hortxe, epaientzako sariak. Merezita noski baita ere, jokalaria bezain beste. Epaietaz ez da, jende asko gogoratzen, baina hauek ere lanak gogotik egiten dute. Eta ez zaien meriturik kendu behar. Hortxe, saria. 3 epaientzako. Eta hortxe esan du, epaileak zerbait utxe bat egin badu, barraren kulpa izan dela, itxita dagoelako. Txiste txiki bat hortxe egin duena. Sari banaketa egiten hasiko dira. Añorgakoak izango dira, seguruna, lehenik saria hartzen. Hortxe ikusten ditugu, saria jasotzen, igoera lortuta, finala ez dute irabazi, baina igoera lortu dute. Eta demoraldia horrela maitzea, ez da gutxi. Ez da gutxi, hortxe ikusten ditugu, Pozarren jokalariak. Eta hor, irudi polita ospatzen, 2. postu hori. Eta Euskal Ligara igo dira, hori da, Euskal Ligara igo dira. Añorrako jokalariak naiz eta gaurkoan galdu. Datorren urtean Euskal Ligan izango dira. Eta orain, saria jasoko dutenak, gaurko irabazleak gaurko txapelduna dira. Eibarrek jasoko du saria, hortxe ikusten ditugu, kapitainak eta jokalariak atzetik, Añorgakoak pasilloa egiten, eta Ane Bergara emango die trofeoa. Hortxe ikusten ditugu jokalariak Pozarren eta orain ospatuko dute noski kopa hori. Orain txaltxako dute kopa hori. Zerura, lehenengo argazki aterako dute.
Eta hortxe argazki batera eta orain ospatu egingo dute, behar bezala. Bat eta hiru gaurko txapeldunak, hortxe gazta eta guzti. Aurtengo txapeldunak, orezko mailan. Aurtengo txapeldunak, armaginak. Ba, esan bezala, bi taldeak pozik. Bata txapelketa bere ganatuta eta besteak igoera lortuta. Gaurko berdegunean postasuna nagusi. Hortxe ikusten ditugu berdegunean jokalariak, ospatzen, eta gaur seguraski, bueno, parranda askorik ezin da egin, oraindik ere, ez baita egoera oraindik ere ospakizun handirik egitekoa, baina, bueno, nola baita ere ospatuko dute, afariren bat, edo zerbait egingo dute. Eta hortxe ikusten ditugu orain, Eibarko jokalariak korroan, ospatzen, liga titulu hori, merezita dute. Eta Añorgakoak ere bere zailetuen gana, ospatzera, garaipena ospatzera. Hemen ospakizuna besterik ez dago. Gaurkoan denak etxera pozik. Zeri. Bai. Ba, euskeraz. Hementxe dugu protagonizatako bat, izena galtuko dizut, ze naiz aditua. Naroa, Gil. Ba, bueno, ez duzue finala irabaztea lortu, baina igoera lortu duzue, txapelketa hona egin duzue, partida ere borrokatu duzue, bat eta hiru ez da partidan ikusi dugunaren isla. Pena, baina pozik, ez da igoera lortuta. Bai, oso pozik, igoera lortu dugu, eta hori izan gure objektiboa, bai. Eta pena bat izan da partida hau ez irabaztea, baina saiatu gea, eta ez da etxitu. Bueno, demoraldia zaila izan da gainera atipikoa, pentsatzen dut arazoak izango zen dituzela, bai entrenatzeko, bai jokatzeko. Honek zapore goxoagoa du, honela amaitzea demoraldia izan den zaila izan da, eta bueno, honela amaitzea behintzat ematen du beste puntu bat. Bai. Entrenatzeko taula, COVID-arekin oso zaila izan da, baina igoera lortzea oso ona izan da, guretzako. Bueno, oraindik ospakizun handirik egiteko egoeran ez gaude, baina zerrotxo egite ingo duzu, ez da afariren bat, edo? Bai, gaur afaria eta aliarla. Oso ondo, ba, bueno, ospatzen utziko zaitugu zure taldekideekin eta horixe zorionak, igora lortuta datorren urtean Euskal Ligan jokatuko duzu, eta espero dugu, hementxe gure telebistan zuen partidak eman alizatea, zorionak eta ondo segi. Eskerrik asko. Egerte, ba, hortxe izan dugu Añorgako jokalaria, urrengo urtean Euskal Ligan izango dira. Eta Eibarrek txapelketa lortuta. Eta oraintxe hementxe izango dugu Eibarko kapitaina. Gaixo, izena galdetuko dizut. Hementxe, Eibarko kapitaina, bueno, pozik, ez da garaipena lortuta, bat eta hiru. Bai, oso pozik, esan ondo. Demoraldia zaila izan da, atipikoa, pandemia dela eta entrenatzeko arazoak izango zen dituzten, demoraldia horrela amaitzea, ba oso ona izango da, ezta? Bai, hasieran oso gogorra izan zen, baina bueno, eskenean amaiera ona mandetzagu eta danak oso pozik. Bueno, ospakizun handirik egiteko aukerarik ez da izango, baina zertxo baita egingo duzu, ezta? Afariren bat edo? Bai, baskariren bat egingo du. Ondo. Bestela, demoraldia ondo amaituta, partida sentsazio ona, txapelketa irabazita, ba zorionak eta ospatu orain, ondo pasa. Gero arte. Ba hortxe, Eibarko kapitainaren hitzak, esan bezala, hauek txapelketa irabazi dute, igoera Añorga lortu du, bi taldeak pozik dira, eta, bueno, orain ospakizuna, poza bi taldeetako jokalarietan, entzun bezala, ospakizun handirik egiteko unea ez da, baina, bueno, bi taldeek egingo dute, ospakizun txikiren bat, afariren bat, bazkariren bat, Añorgako esan du, aliarla, ba, hoxe, egingo dute. Ba dute, merezita dute eta hemetxe ikusten ari garenak, bueno, gaurko azken irudiak, besarkadak, eta Añorgakoen partetik ikusten ditugu hor jokalariak altxatzen, gora eta bera,
Eta, bueno, esan bezala, gaurkoan, hemen Idiazabalko futbol zelaian, postasuna nagusi. Argazkiak ateratzen, orain ikusten ditugu Eibarko jokalariak. Eta gaurko azken uneak ikusten ari gara. Ospatzen bi taldea berdegunean, eta orain noski, bi protagonistak esan diguten bezala, Eibarko kapitainak eta Añorgakoak ospatuko dute, bazkariren bat, afariren bat eroriko da, eta gaur ere seguru zerbait egingo dutela. Gu agurtu egingo gara besterik ez, izan dugu, protagonistekin hitz egiteko gara, partida politia ikusi dugu, final handia, bi taldeak pozik dira, batek igoera lortuta, Añorga Euskal Ligan izango da, eta Eibarrek txapelketa lortuta, guri agurtzea besterik ez zaigu geratzen, datorren astean izango gara hemen Opa Telebistan, besterik gabe, gero arte, eta ondo izan, aio! Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Aupa! Aupa!